Borroka egun guztiak oso arrakastatsuak izan dira. Ekoizpena ia osorik gelditu da. Zalika, Zerrat, Zaio, Ortiz, Olazagasti, Agirreoa, Marino eta Aiza bezalako enpresetan. Zerrekentzako mezua argia da. Negoziatzen hasi eta sektoreko langileen lan-baldintzak nabarmen hobetuko dituen edukirik proposatzen ez badu, gatazkak bere bidea jarraituko du helburuak lortu arte. Sektore erabat feminizatua da eta tradizio zein sustrai handia du Bizkaiko elikadura industrian. Alabaina, historikoki soldata oso baxuak izan ditu. Lan hau etxeko soldata nagusiaren osagarri bat zelako ideiari lotuta egon baita. Gaur egun beste profil bat gehitu zaio sektoreari, pertsona migratuen kolektiboa. Patronal honen arabera badirudi horiei ere ez dietela soldata eta lan baldintza duin bermatu behar. Gaur ere langileok nahikoa dela esan dugu eta gaur enplegua zein lan baldintzak duintzeko unea dela aldarrikatu. Argiak dira greba egun hauen helburuak, soldata duinak, KPI, IPC bermatuko dutenak, genero soldata arrakalari behingoz amaiera ematea, patronalak berak sektorean onartzen duen arrakala lehen bailen iztea, eta lanbide sailkapena behar bezala baloratutako duten egiazko politikak abiaraztea. Muga jartzea finko etenkako kontratuei eta able ETT lan aldia murriztea. Kontziliazioan irabazten jarraitzeko. Azken batean sektorean lan egiten dugunoi duintasunez bizitzea ahalbideratuko diguten lan baldintzak nahi ditugu. Horregatik eta CBkeri argi geratu dakion, patronalak gure lan baldintzak nabarmen hobetuko dituen eskaintza bat egin arte eta gure helburua lortu arte borroka jarraituko dugu. Bizkaiko arrain kontzerbak borrokan!